Ai ama, deabruaren galederak. Baditugu irudiak ikusteko. Ai ama txamaitzea. Noiz esan dizuete kaletik marikoi azkenekoz, iraindu nahian. Ni duela mordo bat. Eskegia da, batzutan dirudi hori dela gure, irain bakarra, baina askotan erasoa izaten da begirada bat, komentario bat, entzuten duzula ondokarik egin izketan, edo beratzen dituztela pixka gehiegi, nire hori gehiago jazten dugula. Marikoi hitza eskegia da super vintage, Ni denbora asko nahi. Bueno, dituz hostien Transformer behin. Niri ere, Bai, oso originala. Gaur egun asko erabiltzen da Transformer hitza. Bai. Aurrera. Noiz gerarazi zaituztete kaletik azkenekoz egiten duzuen lanagatik zoriontzeko. Denbora guztien. Eske asko gertatzen da, Ezin eta gara uste irten ona kalera. dela. Bai. Bai, niri egon nintzen larun batean errekalde horren eta jende asko, asko, hiruzpalau pertsonak esan zidaten. En plan, no, esik ditzen ninduten, en plan, ni behar nintzen motxilakin eta gorra eta no seke eta ai, biztu telebistakoa, onena zara. Eta gainera nik, gero eskizak izan errantzun. Beti eskerrik asko. Eskerrik asko, mi esker. Goratzen duzu behin batek esan zigula, biztu telebistakoak zarete. Ez zait bat ere gustatzen. Ez zait bat ere gustatzen. Hemen gertatzen zen, hemen ondoan. Eskerrik asko kritika da. Baina, bai, asko gertatzen da. Zer gertatzen da maizago, ona txarra baina askoz maizago. Bai. Egia da ere nik askotan txarra ez duela ikusten. Zan nahi dut. Ni besta. Niri batzutan esan zen nire begira horrek nola biretzen zaitu tali. Ez que ni me he fijao. No, ez da somatu besta. Begiratzea. Iruñeko zein lokaletan egin zenukete Albinaren eta Divinaren ikuskizunaren emanaldi bat gustora. Gaiarren, bai, amets bata. Gaiarretik. Edo baluarten ere, ongi egingo genuke, Bai, hombre, ongi egingo genuke edonor. Edonor, bai, hemen laban ere egingo genuke, ze ni hemen egon naiz. Ni egon behar naiz. Egon nintzen hemen txo bat egiten, baina bai Gaiarren. Imagina dantzariak eta denetarik, bai. Sua. Aita Sanjuaren jantzkera oso drag dela esan zenuten Flop Kultura saioan. Nola da posible Jesus Maria eta Jose? Boterea! Zure lanerako jantzi behar zara, horregatik egiten dugu drag. Zuk uste zu jendeak ingo zuztela kasu, igotzen baina soltzara hola jantzita? Bueno, igual bai. Gutxia. Zer nahiko drag egiten duzu ja, Baina gutxi hau, Bai. jantzkera eta itxura da boterera lortzeko erramintxa bat, porque arreta lortzen da zu eta arreta boterea da. Estetika da botere bat, estetika da... Zuk uste zu Aita Santxua hola jantzita, eukiko zauela jarraitzaioen beste? Ez. Eta horregatik erabiltzen dute denain handia, urrea eta no seke. Atentzioa, hauek egiten zuten, eske nolait diktadorek ere egiten zuten. Bai. Dena handia, dena tal, arreta ditzeko. Diktadoreak super Boterea dragak dira. erakusteko. Ez ditxo? Super dragak dira. Bai. Super Bai, drag. baina eske ala da. Super drag. Ala da. Bai. Dira travestiak. Ez Bai, dut bai. bai. Zergatik gutxietxi izan da pop kultura Euskal Herrian. Esango nuke ez dela gutxietxi baizik eta euskal kultura asko babestu dugula eta Bai. orduan, Beste gauza batzuk egin dira. bai, Ez da hori kaltetu en plan premeditadamente, beste Hori da. gauzak egin dira. hori da, eta beste gauza batzuk babestu dira eta orduan beste gauza batzuk ez digu garrantzia eman edo bueno, ez digu ikusgarritasunik eman, ze gurea babestu dugu eta garrantzitsua izan da, baina gaur egun ja prisma ireki behar dugu. Ez? Zein bost euskal famatu sartuko zenituzketa reality show batean hau jain gau? Ba, errepikatu dugu. Bai, Lubin Estarlos. Ni, Albin Stardust, bai. Bai. Ilaski Serrano ere bai. Ilaski zaten Ere bai. Gulian Gantze. Ai, nik ez nuke sartuko Julian jantzi. Jolin. Ez ez dut gizonik nahi. Norbait, hola... Eta gizona bat da gutxien izatea Claudio Landa. Bale. No, hasi marikita, Bai. bai. Nor gehiago. Ai, Reyes. Bale. Reyes, nola da? Ilincheta. Reyes Ilincheta. Reyes Ilincheta. Bai, dudarik gabe. Eta DJ eromena. Ba, oso honetan izateke, bai. Bai, oso honetan izateke ere, bai. Bai. Eta horien guztien artean zein da dragena? A ber, Ilaski... Claudio Landa. Ilaski izan da referente bat niretzat. Bale. Karo, ni feminitatea experimentatu nahi nuen, ikusten nuen ni luzen eta ez da nuen. Ez da zoragarria. Horregatik zareta Nik jentzekoak. bera bezala izan nahi dut, bai, gara. Aurpegi berdina. Bai. Baina eski gero Reyes ere da super travestia nire ustez. Benetan diot, Reyes da super travestia. Da zoragarria. Horrek bixak. Bai. Double crown. Bai, eske denak. Guztiok egiten dugu draga moduren batean. Ai, ama.
Biluzik jaiotzen gara eta beste guztia draga da. Eta hori izan da gaur eguneko zita, eta hori izan dira Deabruaren galderak.